Berez ere, mahaiburu anderea. Ez zer baino lehen, zilei iruditzen zaigu, gai honen guztiaren jatorria gogora ekartzea, Debako ez beharra, ez zuzen ere, non emakume bat hil zen bere etxean, handik gertu garatzen ari zen, basurde uxaldi bateko tiro baten ondorioz. Gure batzarkide taldeak interpelatu egin zizun, ez zuzen ere, Arruti jauna, Eizalarriko segurtasun neurrien inguruan, eta ondoren mozio bat aurkeztu zen, eta eztabaidatu ahal izan genuen 2024ko otsailaren 7ko osoko bilkuran duela urtebete. Egun hartan, batzar nagusi hauetan onartutako mozioak argi eskatzen zuen, uxaldietan parte hartzen dutenen eta horien inguruan daudenen segurtasuna bermatzeko beharrezko neurriak ezartzea. Debako ez beharraren gaineko ikerketaren ondorioz, Aldundiak 22 eztariri ireki zien zigor espedientea eta lizentzia erretiratu zien uxaldi hartako hainbat partaideri, zuzeuk esanak hemen. Aldundiaren bete behar eta zereginen artean biltzen diren eginkizun horiek eizaren sektorearen asaldura sortu omen zuen, ez dakigu, eta 2024ko irailetik aurrera Eizalarriko ehiztariek planto egin zuten, greba batean egon ziren, pentsatuz beraiek gabe ezinezkoa izango litzatekeela basurden populazioa kontrolatzea. Baina Aranon planto horrek 150 egun iraun zuen eta denboraldi horretan Aldundiak basurdentzako 13 trampa jarri zituen eta tiro bakar bat ere bota gabe 200 basurde harrapatu zituen. Basurde bat baino gehiago egunean. Zorionak, egia esan, hemen gure partetik ekimen honengatik. Eskerrak eman barko dizkiegu baitare, ehiztariei, beren planto egitari esker frogatu egin baitugu, basurden populazioa kontrolatzeko beste tresna baliagarriak ere badaudelako, ez dakit ikusten ari denez, baina eskerrik asko planto egiteagatik. Nolanahi ere, hilabeteetako negoziazioen ondoren, Aldundia eta Eiza Federazioa akordio batetara iritsi ziren, eta ehiztari kuadrilen gustukoa zen akordio batetara. Jakin dugunaren arabera, ondorioz, akordio horretan Aldundia konpromisoa hartu du araudia aldatzeko, eta orain arte debekatuta zeuden segurtasun arauetan eremuetan ehizatzea baimentzeko. Hau da, baimenduta egongo da, erabilera publikoko bideetan eta ibai eta erreketan ehizatzea, baita horien ertzeetan ere. Eta komunikabideen aurrean esan duzuenez, hori guztia adostu da, ehiza uxaldietan pertsonentzako eta bideetako arriskua saiesteko. Hain zuzen ere, segurtasuna bermatzeko. Benetan, norbait sinisten aldu ehiza eremuak handituta eta erreka eta bide publikoak segurtasun eremuetatik ezabatuta segurtasun handiagoa emango zaiola ehizaren jarduerari eta pertsonei. Interes publikoko zer arrazoi ditu Aldundiak bide eta erreketan ehizatzea baimentzeko da galdera nagusia. Bideetan bisibilitatea handiagoa dagoela, hori aipatzen omen da akordio iritsi zaigun testuan, agian baliteke badakigu bisibilitatea ehizarekin zuzeneko lotura duela, zenbat eta gehiago ikusi, orduan eta errazago dakazu, edo zer gauza harrapatzea. Ehiza legeak berak jasotzen du, eta horregatik Euskadiko ehiza legeak segurtasun neurri eta jarraibide argiak ezartzen ditu honen inguruan hain zuzen ere. Baliteke arazoa izatea, ez dakigu, ehiztarien batez besteko adina oso altua dela eta mendian ibiltzeko arintasuna eta ikusmena galdu dutela, baina mesedez, hori ezin da izan argumentu nahikoa bide, pista eta erreketatik ehizatzeko baimena emateko, ez zaigu iruditzen. Horrek ez du ahalbidetuko Gipuzkoako ehiztari zaharrek ikusmena eta punteria berreskuratzea. Ez badira gai gure baso eta mendietan ehizatzeko dirudinez zuhaitz eta sastraka gehiegi hemen daudelako, agian ez lukete ehizara atera behar. Harik eta gutxiago fusil batekin ibiltzeko. Euskadiko ehiza legea oso argia da, segurtasun eremuei dagokienez. Salbuespenak egin ahalko dira segurtasun eremuetan ehizatzeko soilik interes publikoko arrazoiak daudenean. Eta 2025 aldirako ehizarako baldintzak ezartzen dituen foru aginduan zehazten den moduan interes publikoko arrazoiak daudenean organo eskudunak kasuz kasu ebaluatu barko ditu beti ere pertsonen eta ondasunen babesaren eta edo segurtasunaren eta bestelako interes publiko garrantzitsuen arteko oreka bermatuz.
Salbuespen deklarazio horrek nahitaezko txosten tekniko bat beharko du kasu bakoitzean hori justifikatzeko. Hala ere, Arruti jauna, Gipuzkoa osorako sekurtasun eremuak salbuespenezkoak direla ez dakitako adostu omen duzue, eta hori kontraesenean dagoela interpretatzen dugu legeak eta arauak azartzen duen salbuespenarekin, kasuz kasu egin behar omen dena. Legea bera gainditzen duela pentsatzera eraman gaitzake, akordio hori, aparteko izaera ematen baitie Gipuzkoako basurdeen ia eiza eremu guztiei. Hau da, denboraldi osorako arau bihurtu du zuen departamentuak salbuespena. Legeak jasotzen ez duena, behintzat. Ehiztariekin hartutako akordio hau ikusirik, jakinarazten dizut informazio eskaera bat erregistratu dugula, fauna eta flora zerbitzuaren nahitaezko txosten tekniko hori helaraz diezaguzun, tekniko horiek, ze kasuz kasu baldin bada, kasu bakoitzak izan beharko du bere txosten teknikoa. Txosten horietan justifikatu beharko baita Gipuzkoako segurtasun eremuak salbuesteko beharra. Gainera, argi daukagu pista eta bide publikoetatik ehizatzen uzteak gatazkak sortuko dituela, sortzen ari dela ehiztarien eta horietatik igaratzen diren pertsonen artean. Izan ere, Ehiza Federazioarekin lortutako akordioen arabera, ehiztariek bide publikoa mozteko baimena izango dute, daukate, une honetan, eta uxaldia amaitu arte itxaroteka eskatu ahalko diete bertatik ibili nahi duten pertsonei. Are gehiago badakigu hori gertatzen ari dela esan dudan moduan. Urrutira joan gabe, duela aste batzuk, ehiztari bat, fusila eskuan, imaginatu estampa, bide publiko baten erdian paraperatuta, handik mendira igotzen ari zen mendizale bat geldiarazten saiatu zen. Etzea pasatzen, horrela jarri zen. Imagina ezazue irudia, eta hori adibide bat besterik ez da. Ustekabean nire belarrietara iritsi dena, Irunen bertakoa delako, gertatu zaion pertsona horri, mendizale horri. Nire herrian, Aiako Harriko ikoeran. Jakin badakigu ehiztariek ez dutela inolako aginpiderik bide publiko batetik ibiltzea inori eragozteko. Eta badakigu agintaritzaren agenteak direla bide batetik igarotzea uka dezaketen pertsona bakarrak. Ez alitzateke egokiagoa izango basozainekin, udaltzaingoarekin edo ertzaintzako agenteen antolatzea lan horiek egiteko, ez ere, gelditza jendea, esateko museldi badago, ez pasa hemendikan. Bestalde, akordioan ez da zehazten zein aurrerapenekin jakinarazi behar den ehiza uxaldi bat egingo dela bide publiko batean. Bide publiko ez ari ga, espreski, segurtasun eremu eizoiko, ohiko bihurtu diren segurtasun eremu horietan. Egungo foru aginduak dioenez, uxaldiak egiteko gunean jakinaraziko die uxaldiak, eta ehiztariak beren postuetan daudenean momentuan, badakigu orain ordu bete lehenago egiten ari diela, hori egia da, azuk azaldu zenun, eta posten geha egia esan, eta honekin eskerrak eman, bintzat ordu beteko denborarekin, jakinarazi daitekelako une honetan non izango den uxaldi bat. Beraz, pista horietan sartzen diren jabetzako eta baserriko pertsonak blokeatu gertatu, honetan bide horiek ere bai, baserrietara iristeko bideak badira kasu batzuetan ere bai, orduan batek ez daki, gonbidatzen duzunan norbait zure etxea etortzeko, ea ez ote den aurkituko bidean, ehiztari batekin nork esaten dizun ezintzea pasa fusilarekin eskuan. Horri dagokionez, Gipuzkoako lurralde historikoan ez dagoenez Euskal Autonomia Erkidegoko ehiztari buruzko legearen erregelemendu bidezko garapenik, hau ere akordioan jasotzen da, eta beraz, iraunkortasun egoera dagoenez, estatuko 606/1991 erreglamendua aplikatu behar da. Ehizaldi edo uxaldi kasuan, erreglamendu honek uxaldiaren berri gutxienez 10 egun lehenago ematera behartzen du. Eta dagokien zerbitzuak 5 eguneko epean erantzun beharko dio eskaera horri baimena eman ez bada. Hemen badakit, erreglamendu hori ez dugula aplikatzen, eta nik uste hemen ez dakit dekertu bidez edo beste modun batean, aizeatela suposatzen dut garatzen, ezoikotasun honi behintzat erantzun seguruago bat emateko.
segurtasun eremu batean eizausaldi bat gertatu baino 10 egun lehenago jakinaraztea bai da izango litzateke ehiztarien eta bide publikoetatik ibili daitezkeen pertsonen segurtasuna erraz dezaken neurrietako bat, ez dakit 10 egunera iritsiko gean, baina bide publikoetatik ibili daitezkeen pertsonen segurtasuna bermatzeko agian salbuespeneko kasu horiek lehentxeago jakinarazi beharko dira aplikatiboan, ez ordu bete lehenago. Ez dakit, izan daiteke baita ere aukeretako bat. Azken batean, Debako Anderearen hilketak sortu zuen zalapartaren ondoren, kontrol handiagoa eta segurtasun neurri handiagoak espero genituen, berriro gerta ez edin. Hala ere, Ehiza Federazioarekin neurri batzuk hitzartu ditu Aldundiak, agintaritzako agenteen kontrol handiagoa eta hobea bermatzen ez dutenak, udalerriei aldez aurretik jakinaraztea jasotzen ez dutenak, eta ehiztarien beraien kontrola ehiztarien esku uzten dutenak beste behin.